egunon guztioi. Mila esker gonbidapena luzatu diguzuen oi, Eta nola ez, onaino etorri zareten guztioi. Atsegina da oso, Araba, Bizkaia eta Nafarrekin batera, zuekin solastu ahal izatea. Beste herri aldetan ez bezala, Gipuzkoan badugu jada ...gobernu esperientzia. urte hauetan, Gipuzko, gipuzkoako foru aldundian, bilduk erakutsi du beste erabatean gobernatu daitekeela. Hauteskundiak irabazi eta gipuzkoarrek gobernatzeko emandako ardura jaso eta bereala, katastrofe iragarpen interesatuak nonai zabaldu ziren diskurtsotik aratago, ez dira ardurari neurriz eratzuteko gai izango, pentsatze zuten. Gipuzkoa gobernatzeko ardura haundiegia geratuko zaie. Oker zebiltzan, biztan denez. Es evidente que la katastrofe que algunos auguraban, y tal vez deseaban, Para Guipúzcoa no se ha producido. Y a día de hoy, el nuestro es el territorio vasco que mejor respeta los derechos y los intereses de todas las personas y además presenta los mejores indicadores económicos. Egun, Norávide argico, gobernu sendoa, dugula, esdago, estaba y Frogatu gutxi batzuen privilegioak alde batera utzita, herritar guztien interesen alde gobernatzea posible dela. Hori da gure ereduaren helburu nagusia. Eta hori da, hain zuzen, Gipuzkoan bizi bizi dagoen leia. EH bilduren eredu politiko eta ekonomikoaren oinarria herritar guztiek eskubide eta bete behar berberak izatean datza. Horrexegatik, EH Bilduk privilegiorik gabeko gipuzkoaren alde egiten du. Dirua, era justuago batean jaso, zerbitzu sozial hobeak eskaini ahal izateko. Horrela, naiz eta testuinguru ekonomiko oso larri batean gobernatu behar izan dugun, zerbitzu sozialak hobetu ditugu. Eta horrekin batera, Gipuzkoarron ongizate kolektiboa. Horrexegatik, arro esan dezakegu, Gipuzkoa murrizketarik gabeko lurraldea dela. Aldaketaren zirimolak azalera zidu inoiz ez bezala gobernu ereduen artean dagoen aldea. Talka ere ekarri du, Gipuzkoan, hogei tamar urtez gobernatzen egon direnen artean, eta eredu berri baten gidoipean gobernatu dugun gainerako sektoreen artean. Batzuek, azpimaratu nahi izan dutenaren kontra, EH Bildu ez da bakarrik egon bere goberno jardueran. Alderdi guztiekin lortu ditu akordioak eta eunka eragileen babesa, elkarlana eta ekarpen jarioa jasodu. Ilberri den Eduardo Galeano idazleak, ispiluak liburuan utzitako esaldia oso aproposa da, gipuzko arraskoren, gehiengoaren animo egoera eta percepzioa deskribatzeko. Honela zion itzezitz, nora ezean, ez etxe, ez elmuga genbiltzan garaiak, atzean geratuak ziren oso atzean. Murrizketa soziali gabeko gipuzkoa, errealitate bilakatzeko, eskuinak lusu bezala ikusi eta desagertarazi nahi izan dituen gizarte zerbitzuak, prestazioak eta gainerako eskubiden defentsa sutsua egin dugu foru gobernutik. Hemos defendido, y seguiremos defendiendo contra viento y marea, que los servicios sociales, y las diversas prestaciones sociales son derechos elementales inherentes a la dignidad de las personas. Más aún si cabe cuando las personas atraviesan por graves situaciones económicas y son marginadas por las leyes del mercado y por otras administraciones públicas. El espejo guipuzcoano nos muestra una sociedad donde la pirámide de la distribución de la riqueza ya no es una pirámide regular. Mientras en la amplia base de la pirámide se amontonan decenas de miles de personas en riesgo de padecer situaciones de pobreza, en la punta de la pirámide podemos observar al 1% de la población que disfruta de niveles de riqueza superiores al millón de euros. Es precisamente. Este colectivo puntero, el que debe aportar en base a los principios de equidad, solidaridad y progresividad, para que las personas más desfavorecidas puedan alejarse de los riesgos de pobreza. Y a geografía eta vetérico rural de Bere anistasuna errespetatuz tokiko garapena hartu dugu oinarritzat, eta denon ongizatea zabaltzea helburu. Bizitza kalitatea hobetzea eta enplego duina bermatzea izan dira garapenerako EH bildu sustatzen duen ereduaren ardatzak. Eredu berria, zeinaren baitan Gipuzkoako langileria herri sektoreak komertzio eta enpresa txiki eta ertainen ekimena bereziki zaindu behar diren. Aberastasuna eta ongizatea sortzea bezain garrantzitsua da, sortutakoa ondo banatzea. Egunero egunero izugarrizko alegina egiten duten milaka langilei esker, Lanbile, lanbide desberdinetan ari diren milaka autonomo eta profesionalei esker eta nola ez eguneroko laneten gabean ari diren milaka enpresen lan esker gatarteko Gipuzkoa aberastasuna eta ongizatea maila orekatuan banatzen ditugun herrialdea da. Eta langabeziatasak oraindik altuegiak diren arren inguruko herrialde guztietan baino basuagoak dira. Hala ere, oraindik altuegiak. Adierazle ekonomiko gehienak aldekoak izan arren, bada oraindik lana Gipuzkoako lana aitortu nahi ez duenik eta aurreko eredura itzultzea amesten duenik. Ereduen arteko talka azal bizian agertu nahi izan dute, Eta sin embargo la empresa, el sector y el sector... ...hacen una posible es decir... ...que no hay otra opción A pesar de que la mayoría de los indicadores económicos... ...nos muestran que Guipuzcoa es el territorio vasco... ...donde mejor se reparten la riqueza, el trabajo y el bienestar social... Algunos agentes económicos y empresariales siguen añorando épocas pasadas en las que disfrutaban de mayores privilegios. Se resisten incluso con carteles irresponsables, como hemos visto la semana pasada. Deberán terminar reconociendo que el camino hacia una sociedad más justa y equitativa no solo es posible. sinok ez, absolutamente necesaria. Ez gabiltza ez, nora ezean, ongi aski dakigu, herri proiektu baten bila diardugunok, herri akordioak eta adostasunak erdietxi behar ditugula. Hildo horretan, nazio ikuspegia, lurraldeen arteko lankidetza, ezberdien arteko urbilketa eta itzarmenak saietzi ezin daitezken gakoak ditugu. Gainera, egun herritarrak alboan ditugu, zain ditugu, begira ditugu, inoiz baino zorrotzago. Borondate politikoa ezin dugu bulego itxietara mugatu. Jarditzagun bada herritarrak jokaleku politikoaren erdigunean esta, eta instituzioak erabakitzeko eskubidearen zerbitzura. Printzipio demokratiko gorik Ez baitago. Norabide horretan, erabakitzeko eskubidearen alde, bidea egin nahi duen edozein alderdik eragilek edo pertsonak, bidaide izango du EH Bildu. Eta gardentasunez bitz, bi kudeak eta garbia, gardena, arduratsua esikitzen dute herritarrek inoiz baino ozenkiago. Zoritzarrez, azken asteetan, ustelkeria zantzu argiak ezagutu ditugu, estatuan eta baita Euskal Herrian ere. Madrilgoak urrutiko intxaurrak ziruditen, baina uste usaina gertuago ere nabaritu dugu. Nafarroan eta autonomia erkidegoan ere bai. Horen aurrean, esan dezagun ozenki, zero iruzur. Zero ustelkeria eta zero gezur kompromisotik gobernatzen jarraituko du EH Bilduk. Gipuzkoa, justuagoa, aberastasuna hobeto banatzen duena, solidarioagoa, iraunkorragoa, euskalduna. Hori da gure eredua, eta eskuak karbi. Hori da aurrean jarrita Gipuzkoako ispiluak itzultzen digun irudia. Desde nuestro compromiso de cero tolerancia ante los casos de fraude y corrupción que últimamente están aflorando, no solo en el Estado, sino también en la Comunidad Autónoma Vasca y en Nafarroa, seguiremos trabajando para que Guipúzcoa y el resto de los territorios de Euskal Herria sean más justas, solidarias, sostenibles y euskaldunes. bukatzeko Eduardo Galeán Oren, Oroy Menarí, el Duco Diot Bestebeñere. Duela hiru urte Donostian eta Bilbon azkeneko zegontzen hartan, idazle uruguaiarrak eginiko ausnarketa berri baten laguntzaz nire gaurko interbentzioa amaitzeko. Itzei, Zernolako garrantzia ematen zien garbia saldu zuen orduko hartan. Oso larria da itzen inflazioa. Horregatik, neuroburua akusatzen dut, batzuetan ezer gutxi esan da, berba gehiegi egiten dudalako. Eta hori oso gaixotasun larria da, bai munduaren zat, bai izkuntzaren zat. Itzak zuhurtziaz erabili eta ekintzen lidergoa sustatzea proposatzen dut ekinbide politiko eta instituzionalerako. Erritarrak aldundu eta erritarrekin gobernatzea, Hori da, Gipuzkoan abiaturiko bidean dagoen mugarri berria. Erritaren itzari arreta jarri eta ekin bide partekatua bermatzen duen gobernu formula da gurea. Gipuzkoa berri bat irudikatzen hasteko aukera eman diguna. Erritarron lidergoa da EH Bilduren eragingarri nagusia eta foru gobernuaren motorra eta ala jarraituko du izaten. Eskerrik asko.